48 oren baino gutxiago falta dira korrika Baionan bukatzeko eta gaur azken egunari begira jarriko gara. Ia urtebeteko lanaren fruitua ikusi ahal izanen da igandean hemen Lapurdiko hiriburuan. Arratsaldeon ikusentzuleok 30.000 lagun inguru espero dira hemen eta egun handi horren gibelean daudenekin mintzatuko gara gaurkoan. Eta erreportaje berezia ere Senperen Zirikolatze Euskal Dantza taldearekin 45. urtemuga dantzari ikusgarriarekin ospatuko dute apiril ondarrean 8 eta 64 urte arteko egun senpertarrek belaunaldi frango biltzen duen ikusgarria prestatzen dute egunotan. Asteragoaz! Senperen aspaldikoa da Euskal Dantzen inguruko zaletasuna, 50ko hamarkadan ikastaldiak jadanik eskoletan Jean Espria zenaren inguruan, geroago 1972an Zirikolatze Euskal Dantza taldea kirol taldearen barnean, 7 urtean buruan elkartea bere gain eman zen, duela 55 urte beraz, lehen urte hauek aipatzen dituen liburu sakona plazaratu du Henri Duon senpertar beskoiztarrak, hastapen balio sartan Zirikolatzen buruzagia izan zenak. Eta urte muga hori ospatzeko egun bat senpertarrek dantzari ikusgarria prestatzen dute apirilondarreko. Ari gira kajaskan, talde bakotxa ari da lantzen, dantzatu behar dituen dantzak, musikariak ere gure aldetik ari gira. Bada 40 urteari nahizela hemen, eta ez nahi zenoatzen nahi baduzu dantzariak aldatzen baitira. Eta beraz, bada egiten du lotura azkar bat erriarekin ere, da aktivitate bat maiteutan abiziki egitea, eta gure musikatresna berezi hori ere, Euskal Herri bezalako populu berezi batentzat, behar da landu eta txiki. Zirikolatzek eta Euskal Dantzak gauza frango ematen baitute. Zoriona, da niretzat ez dut beste kirolik egiten eta niretzat gure nortasuna da, Euskal nortasuna, eta tiki egiten eta iniz maitatzen dut. Hasi naiz 6 edo 7 urtetan, hainitz denbora bai. Hainitz goitzapen politak, bidaiak eta gero ikusgarriak eta beti elgarri zaitea, erri egiten. Senperen dantzari ikusgarriaren proiektua berpiztu behar izan dute, duela 4 urte prest zen, baina azken mementuan bertan behera gelditu zen COVID-a eta konfinamenduaren gatik. Zorionez ere ospoa edo oldaja ez da hirik, eta aski da ikustea zenba jende elkerretaratzen den, eta beraz, egitasmo honetan jarraiki gare. Horrek frogatzen duke, gisa batez eta eskol kultura hor dira, bizirik, eta irauten duera. Eta gazteagoak eta xarragoak ezagutzeko parada da guretako ere, beraz, haria hor da, ez da moztuik. Dantzari bezalako proiektuak ez dira egun guziz ikusten, 8 eta 64 urte arteko 100 dantzari biltzen baititu, belaunaldi frango dantzaren arian. Aurrak hori da nik baditu lehen gusuaren aurrak ere eta hori politatxe ematen dut. Helduak eta aurrak denak bet-betan dantzaziak. Bez, hainiz garrina honeri, euskal musika jotzeak, eta semea ari zaitere segira hartzen, beraz plazer handi bat egiten du horrek. Semea aipatu duzu, Pascal, baina dantzarien artean alaba ere ikusten aldugu. Bistan da, semea alabak segitzen dute, itatxik bertze batzuekin sortu zuen talde horren zera segida segurtatzen ari da, eta gostu handirekin ari dira, eta segidezatela aurora luzaz. Hori baita dantzari, aria, adin guzietako dantzarien artean Senperen Zirikolatze Euskal Dantza taldearen inguruan. 2 emanaldi, Larreko Gelan, apirilaren 26 eta 27.
Korrika azken txampan sartua da, eta aurtengo bukaera handia izango da Ipar Euskal Herriarentzat, Baionan. Azken egun antolatzen, buru belarri aritu dira kasik urtebetez, Katxina eta Ibai. Ongi, plazerrekin, gero ohartu gira ere sekulako lana izan entzela, eta beste urtetan ez bezala, hemen bukatzen baita, horrek ekartzen du hori lan gehigarria beste urtei konparatuz, baina bestela ongi eta plazerrekin. Duela 10 urte bukatu zen azkenekoz Korrika Baionan. Gazteago ginen eta karriketan ginen hori profitatzen azken egun hortaz eta pesta giroan gehien bat, baina gira da antolakuntzan ez ginela. Orain berriz errepikatzea 10 urteren buruan hemengo arribatzea, baina antolakuntza mailan hori da interesgarria dena ere guretzat. Eta aukera izan dute azken egun hau amestu bezala irudikatzeko. Jadanik egin ditugu azken egun batzu beste hiriburuetan edo Baionan ere, eta olako egun bat irudikatzen genuen familiara, pesta giroa, eskual taldeekin eta giro lasaian, pesta giroan, baina hori, giro lasaian. Ordan olako zerbait irudikatu dugu aurtengo ere, pixkat dena irekia dena, publiko zabalari, eta errikoia ere gelditzen dena. Goazi ginen joan dena apirilean, pixkat ideia horoko jaglantzen, eta irailetik zinez hortara dedikatu gira osoki. Eta beraz, hori, astapenan proiektu bat marraztuz, Baionako gune desberdinak imaginatuz, eta hori gero erriko txarekin lan eginez, ea posible zen leku hortan. Horren arabera landu ditugu gune desberdinak eta programazioa, eta publikoari egin ginen eskaintza hori. Hala, egitarau zabala ondu dute. Herrikotxeko plazan bukatuko da 2500 kilometroko ibilbidea, Santizpirituko zubia gurutzatuta, 12 terdiak aldera. Azken kilometroak Euskalgintzako eragile azpimarragarriek egingo dituzte. Eskola sare desberdinek, azterketak euskaraz kolektiboak, kontseiluak eta Euskal Konfederazioak eta AEKak. Orduan jakingo dugu nork idatzi duen Euskal Herri osoa zeharkatu duen mezua. Horren ondotik lertuko da besta 13 musika talderekin, bereziki Ipar Euskal Herrikoak, bertakoei tokia egiteko helburuz. Anje Dualde, Xutik, Xiberrutz, Aira edota Kumano Motor. Hegoaldetik ere, Ibilbedi edo Nakar, eta girotzeko txaranga ugari ere bai. Laborantzagan berarekin batera zikiro herrikoia ere izango da, eta aurrentzako txoko goxo bat ere bai. Hilabete hauetan ez da beti erraza izan dena antolatzeko. Eragile desberdinek ez dute bortxaz gure temporalitatea ere, eta beraz azken finean guk erantzun batzuk behar ditugu askifite, bestek beranduago maiten dizkigute, eta hori da azken finean zaila olako ekimen bat antolatzean, denek ez dugula temporalitatea eta ez dugula lehentasunak gure lanean. Eta hori da pixkat zaila eta hori du estresa igoarazten. Baina oroar harrera ona egin dietela aitortzen dute. Orokorrean dena askiuntza pasada, taldeen aldetik ez dugu ez eskorik ukan, astapenetik galegin ditugunak onartuak izan ziren, karrikako animazioarentzat ere berdin, eta zikiroarentzat berdin, jendearen gana joan girelarik ere lantaldeak sortzeko, eta izan da ere dinamika askipolita, eta ordan astapenetik ongi abiatu da dinamika hori. Da gehien bat nola korrikak jendea saretzen duen eta nola jendeak korrika ongi hartzen duen. Izan taldeak edo ornitzaileak eta jendeak korrika aipatzean denek begi honez ikusten dute eta laguntzeko presta gertzen dira. Eta hori da beraz esperientzia hortan azken finean dikatxeiko dudana eta horren inguruan lortzen den sarea. Eta bereziki korrika Baionan bukatzeak duen garrantziaz konturatzen dira. Gainera Baionan izaitea korrikaren azken eguna horrek unkitzen du iparralde guzia, azkenean ez da Baiona bakarrik hemen korrika hemen bukatzen delarik orain arte bakarrik Baionan eginda, beraz unkitzen gaitu lurralde guzian erran nahi dut iparralde mailan denak unkitzen gaituzte eta azkenean eskuarari maiten zaio behar duen lekua ere. Informazio praktikoi dagokienez, lagune nagusi izango dira, San Andres plazan, Patxa plazan, Xaokaian eta Merkatuan, eta autoauzteko arazoak aurre ikus daitezke erdigunean. Horregatik, txik-txak sarearekin koordinaturik, zerbitzuak indartuko dituzte, eta irira datozenentzat, Ametzondo merkatalgunean aparkatzeko gomendio egin dute. Goizeko 10:00 ordu 4 autobus zerbitzu berezia jarriko baitute.
Laguntzaileak beti ongi etorriak dira eta edan nahi dutenentzat baso berriak hartzeko ere gogorazi dute. Momentu hurbildu ala nola sentitzen diren galdetu diegu Katina eta Ibairi. Gehien maitatzko duguna izanen da martxoaren 25, uste dut? Ez. Pasaitugu kasik 10 hilabete egun horren antolatzen eta egun bakarra da, beraz ezin dugu txegin eta horrek ere presioa sartzen du, presioa gehitzen eta hori, baina ikusiko dugu eta espero ongi aterako dela. Aro edeja izatea eta jendea hurbiltzea eta giro gozoa sortzea Baionako kajiketan. Hori da, eta euskara lau haizetara entzutea bai Baionan eta iparralde guzian. Bahala izan bedi! Gaurko saioa igandean kontzertu emango duen Xutik taldearekin bukatuko dugu. Gogoratu gure astekaria igande goizean pasako dela beti bezala eta heldu diren 2 asteetan bakantzetan izango garela. Apirilaren 8an berriz hor egongo zaretelakoan, ongi segi!